Gerran hildako jentia, baina nik- gerrako umiak... Baina nik ezagutzen ditut karlistak, Karlistak. Esan nahi dut, hildakoak, ero fusilautakoak, karlistak. Karlistak die, Bai, karlistan umiak. Eta horrek die, kerejeta, ez dauko zu, zera, horrek etxaundi badauke han biblioteka onduen, bai, bai, los kerejetas, bai, bai, haren aitea. bai. Eta horiek izen die, bueno, hemen esaten dio los del Pepe, esaten dio hemen elorrio. Da, horren aite hilin zaben, ala? Bai, horren aitea hile jeben. Eta baita ere, Juan Agustin aita, loteriakua. Juan Agustin. Bai, bost lagunin zituen. Pobraza zeurekin? Asporosa. Bai, bat. Baina ni akordatzen nahi monumentua eukizela. Ni ez nahi akordatzen beha nola amanti zituen, da ezer. Nik hori ez dakit. Eta gero horren omenez zerrixetan, olako orla batzuk, atate zitu esan. Inoiz ikusi duzu orlako orlarik argazki txikiekin, herrian hildakoak, Bai, preso egondakoak, eta gero goian Franco eta Jose Antonio. Jose Antonio Primo. Bueno, hemen la falange eta hori eukin jo Zuk ikusi duzu? leku guztietan. Zera, las falanges, ze hori espadas o Jugos y flechas. hori eukin jo hemen. Eta, bueno, esan duzu hor bat hildako baten familiak loteria edo Bai, estankoa Juan edo. Agustin, Baina- semia. Lehendik eukiben loteria hori edo gerra hostien. Ez. Hori izan zen, sari bat, familiako bat gerran hilzalako, ez? Bai. Bai, horreko beste kaso batzuk ez dut Eta- Positiboa. Eta goiko estankua, Bai, claro, Bolinaga. Bolinaga, hori kendu zioen a los Garayzábal, al padre de Javier Garayzábal. Le requisaron el estanco. Ze orduen bakizu, orduen bakizu herrietan egotezan, igual, haiek zeuken estankua, zera, estankua, denda, eta danetik. Bai, da, Austikojo. argindarra sortzeko zentral elektriko eta meparti izaten ziren. Baita, horre, bai. Eta baina hori badakit, errekizar, no sé. Eta beste bat zan Asporosa nantxa, Izabena, bai. izebena. Eta orduen, alargunai ipini zituen estanko bat. Nun zegoen estantuko hori? Nun zegoen? Horre, ayuntamentu onduen, baina ja bota zen, zer bat zegoen txabolak ipini zituen da, baina bota zen, hori. Hemen elorrezion, nire handrien tarteko batz be bai. Basterretxea atarrak, ziren karlistak eta gero eristarrak be bai. Bueno, ditzen, horro ziren. Esaten jo nik esare Carlosi, baina Carlos nola estan, ez ditu esautu. Carlosak ez ditu esautu. Eta zuk zer zango zen duen. Gerran garaile suertau ziren horrek oker jokatu ben gero besteekin edo laguntzatzien Ez lagundu ez erraz, oker jokatzu ben. Oker jokatzu ben. Eta apur bat bengantzan eta aprobetxatu euren... Bueno, lagun, eske pentsasazu mentalidadia. Horre, kerejetas, horre ziren hiru espa? Hiru espa, ez da? Eta katxue hil zanien zerien Kasulan, kartzelan. bai. Sí, pero se ha suicidado. O sea, mentalidadia o sea, ziorra biebanarek. Ara bieban ziorra. Eta hola, danak.